Auzolan giltza. Auzolana etorkizuneko giltza alda. Galdera honi erantzuten saiatuko gara gaur eta horretarako 3 gonbidatu izango ditugu gurekin. Gai hau biltzen duen dokumental bat, Auzolan giltza izenekoa, egin dutelako besteak beste. Amaia Agirre, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Auzolana, zu sekularitu altzara? Bai, aritxu izan naiz, bai, eta egia esan oso gustuko gaia dut gaurkoa. Bueno, bai, azer dioten gure lagunek. Iker Iriarte Auzolan giltza dokumentalaren egilea da Pablo Dendaluzerekin batera. Han eta hemen aritu da auzolanaren inguruko testigantzak biltzen, labetik irten berri den lana gaur gurean aurkeztuko du gurekin da Iker Iriarte. Kaixo, Iker. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Iker, ze sentitzen da urte eta erdi lanean arituta emaitza esku artean, duzunean? Poza, gogoa, jendaurrean erakusteko, ardura ere bai, nola bait, gure espektatiba, gure ilusio, jendeari erakutsi eta ea beteko ote diren gure asmoiek. Eta zer da Auzolan giltza dokumental horretan ikusiko duguna, Iker? Batetik saiatu gara auzolan tradizionalari edo iraganeko auzolanari keinu moduko bat egiten, gure amek, gure atxonamonek, lehenagoko belaunaldi horiek transmisioan pasa digute guri auzolana, eta guregan haino iritsi baldin bada, batez ere gurei esker da, eta hori jasotzen saiatu gara. Gaur egungo auzolan jarduera ezberdinak ere jaso ditugu, batzuk landa eremukoak, besteak urbanoagoak, hiri eta herrietan egiten direnak, agian 21. mendeatik gertuago daudenak. Etorkizunerako izan ditzazkegun, ez dakit, intuizio, uste, usai moduko batzuk ere plazaratu nahi genituen, eta horretan saiatu gara batipat. Zenbat jende elkarrizketatu duzu, 25 bat lagun elkarrizketatuko nituen denera, elkarrizketatuen artean ere saiatu gara batetik, ez dakit, esparru teoriko akademikoago bat duten jendea elkarrizketatzen, eta bestetik, askoz jende, ez dakit, lokatzetan ibili dena eta aritu dena, herrietako auzolanetan jarraitzen duen jende hori, eta nik uste dut asmatu dugula nasketa horretan. Entzun ditzagun beraien ahotsak ere, hauxe da auzolana beraietako hainbatentzat. Auzolana da, 21. mendean, genero balantzeko erabili dezakeun tresna. Para mí, a hombro vecino es colaboración, cooperación. Bereziki da komunitatea gizabanakoaren aitzinetik jartzea. Auzolanak mundua hobetzen duela iruditzen zait. Orduan, deitu alde batera edo bertzera da lan bat egin beharrezkoa, hori dudarik gabe. Niretzako auzolana lehenengo gauza da elkar ezautzeko modu bat, komunikazio modu bat herritarren artean. Zema gauza, Gaizkaran gurenek ere esaten zuen, gizabanakoa komunitatea aurretik jartzea, ez da? Bai. Pentsatzen dugu gainea izan ditzazkela auzolanak zenbait balio, ez iraganean bakarrik balio zutenak edo, gehiago etorkizunerako interesgarriak izan daitezkenak eta areta gehiago agian gaur egungo jendartean auzolanak dauzkan zenbait balio agian ez daude modan, gure gizarte kanpoeder honetan, bada komunitatea edo komunitatea norbanakoaren aurretik jartzea, transmisioa, gauza txikiak, ez dakit, 3. adinekoen sartze aktiboa, hizkuntza, elkarrekin egotea. Komunikatzea, auzoa egitea, herria egitea, eta eduki itzazke ez iraganean geratu gaitezen, baizik eta etorkizunari begira, nik uste dut, ez dakit giltza, baina giltzetako bat izan daitekela. Sortu gaitezken zenbait galderari erantzuna emateko edo saiatzeko behintzat erantzuna ematen. Esan digute grabaketa orduak asko izan direla, Iker. Bai,
Ez dugu zehatz-mehatz kalkulatu, 30 ordutik gora ziur, 40 ordu izango ziren. Dokumentala 3 ordu laurdenera ekarri dugu, asko kostaz daigu, pentsa zenbat material utzi behar izan dugun bidean, baina ez genuen nahi dokumental luzeegi bat egitea ere, batetik, iruditzen zaigulako 3 ordu laurden, 45 minutuan jendeak atentzioa ondo mantentzen duela, eta bestetik etorkizunera begira ere, herri ezberdinetara joateko, kultur talde, eskola eta barretara, asko interesatzen zaigulako herri horietan dokumentala ikusi ondoren sortu daitekeen elkarrizketa hori, eztabaida hori, eta luzeegia ez izateko eta dokumental eta hizketaldi orduterdi 2 ordu gehienez geratu zedin, neurri egokikoa iruditu zaigu, baina asko kosta zaigu gero ordu horiek neurri honetara ekartzen. Zu aritu zara inoiz, auzolanean, Iker? Aritu gara, agian ez auzolanaren adierarik tradizional horretan, gu kalekumeak gara, gaztetxean eta aritutakoak gara, alegiko zenbait auzolanetan ere bai, baina, hor azpimarratuko nuke auzolanaren adiera inmaterialenean jardundako belaunaldia izan daitekeela gure agian, ez? Gaztetxe, euskera talde, kultur talde, auzoko festak antolatzen, bertsozale elkartean, eta adiera horri heldu ezkero, esango nuke, baietz auzolanean segitzen dugula. Beraz, auzolana ez da zertan fisikoa izan behar, ez da? Auzolana hitza entzuten dugunean, irudikatzen dugun hori pixka bat aldatu egin behar dugu. Bai, eta dokumentalean horretan ere saiatu gara, gu ez gatoz, ez diogu inori irakaspenik eman nahi, gure ez da Biblia bat, erantzun baino galdera gehiago sortu zaizkigu bidean, gero gainera ez dakit, tokian tokiko eta garaian garaiko jende horrek sortu beharko du edo berrasmatu beharko du auzolana, baina mai gainean jarri nahi genuen gaietako bat, bazen, auzolana ez dela iraganeko kontu soila eta ez da jarduera fisikoari lotutako kontu soila, ez da? Batez ere, gaur egungo landa eremuko batez ere herri auzoei modu inmaterialago batetik erantzuteko tresna ere izan daitekeela leku horien bizi berritzean eta etorkizunari begira. Beste zatitxo bat ikusiko dugu, hauxe da auzolanari buruz egin duzuen beste hausnarketa bat. Landa eremuan egiten dena bakarrik da? Edo baita herri eta hiri handiagoetan egiten dena ere? Ondare materialtzat bakarrik ulertzen dugu? Edo bada ondare inmateriala ere? Iraganeko tresna soil bat da? Edo etorkizunerako ere balio dezake? Iker, arratsaldeon, nik hau ikusita eta aipatu duzu ez iragana eta etorkizuna hor gabiltza pixka bat jolasean, guk gure arbasoen gandik edo aurreko belaunaldien gandik uste dut jaso dugula transmisio hori. Baina nik badaukat kezka nagusia bai ama eta bai irakasle bezala, ea guk lan hortan asmatzen ote dugun transmisio hori eskoletara zabaltzeko asmorik edo badaukazu Iker? Gustatuko litzaiguke dokumentalak orain bere bidea egitea eta etorkizun hurbil batean bada gure asmoetako bat eskoletara, institutoetara eta gerturatzen saiatzea dokumentalarekin. Badakigu jakin egun dagoeneko zenbait dinamika eta sortuta daudela, zenbait ikastetxeetan eta auzolanaren inguruan,
Dokumentalean ere saiatu gara, horietako bat jasotzen, adin ezberdinetakoek, guraso elkarteek eta bultzata egindako auzolanak, baina bada gure helburuetako bat, sinistu da gaudelako lehen aipatutako balioiek tarteko mereziko duela eginalak.